Beste ahotsak. Beste ahotsak. Beste ahotsak. Beste ahotsak. Bueno, atzaldeon, gaixo Eli. Ongi etorri gure Beste ahotsak podcastera. Gaur Mama Adosin izan da gurekin egon, baina bueno, hemen gare ez atzalde bat. Eta, bueno, zein da gaurko gonbidatua? Bueno, ni Oiana Fernandez Barrena naiz, 25 urte dauzkat, eta Arabako herri bat txiki batetik nator, Heredia izena du. Oso txikia da, 30 biztanle izango gea, oso txikia. Eta, bueno, ni aizkolaria naiz, eta baita ere baserritarra. Bueno, hori izango zen ere aurkezpena. Ondo, eta Heredian hasiza. Bai, eta, bueno, txikitatik, bueno, jaio nintzen Gasteizen, ospitalean, eta gero hortikan, Heredia junginan, bizitzea. Nire gurasoak, bueno, nire aita hangoa da. Nire ama Lisboan jaio zen, baina jatorriz Kauberdekoa da, eta betian nik Heredian bizi naiz bai. Zein zantzate, herriko familia beltz bakarra, ero? Bai, egia esan bai. Bai, bueno, goatzen naiz, nire amak izan ziala behin, bere hasierak oso gogorrak izan ziala. Azkenean, bueno, egia da nire gurasoak ezagutu ziala, eta Gasteizen bizizian hasieran. 2 urtez, justo naiz jaio, eta aneontzian urte bete edo. Naiz erazka 2 urte, ni baino 2 urte gehiago. Eta gehiago ni jaio, eta ja Heredia etorri zian bizitzea, 80 etorri ginen Herediara, eta azkenean, bueno, beltz bakarra, ez? Baina esango nuke, bai herrian, eta bai zona horretan, osea, Barrundia da, nola da? Municipio euskeraz nola da? Igual Baiara esango duzu. Bueno, Arabako, bai, hori da, Lautadan, zeon beltz bakarra zan eramak. Orduan, hasieran, hori, esaten zan denetarik, ez? Si etorri zan prostituta bezala, si etorri zan neaita hila dirua lapurtzea, ez? Danetarik izan zuten zan. Oso gorra izan zan, baina nire ama, gero xeetzen du, baina ez dakitaka indar barne hori, bazkenean, guztik tapatu zitula, ez? Osa, azkenean, pixkanaka juntzan demostratzen, azalak ez duela zer esan nahi, osa, bestiak baino igual indar gehiago zezkala, osa, azkenean, herri baten sartzea, daraman gauza zaienetaikoak esango nuke dela, herritar bizimodu horretan sartu bat zarela, ez? Bai, eta nekazari izan da beti, abeltzainare bai, orduan, lan horretan esango nuke, ez dakit nola azaldu, baina oso zaila izin zaion. Bai, lekua ez hartzia, eta beti igual zela da bestiei ero erakutzi biharra, ez? Hori da. Zinean demostratu hartzun, bikoitza. Eta zu gaurtzaruan horren kontzientzia zeukazula esango zenuke, ero? Gaurtzaruan ez. Ni txikitatik eskola juten nintzen, eta eskolan beste bat bezala sentiten nintzen. Bai ni eta bai aizpak, Azkenean, goazen naiz egon klasean ginala, ni eta beste 2 beltz, 3 ginen, 3 bate zan, da, ama Brasildarra, aita mengoare bai, eta geho beste bat Andoni zala, dala Republika Dominikanakoa. Orduan 3 ginen klasean, eta azkenean nik uste dut txikitatik, bai, azkenean perfil ezberdinak ikusi izan ditugu, eta ni haurtzaro oso, bai, zoriontxua gogoratzen dut. Igual horrelako hitz batzuk, kesi negra, putane, bai, baino, karo, eskumetan oso gaiztuak geha. Orduan, ni hartzen nun, puto negra, tu puto blanco, ni beti izan naiz oso, naiz da mutu inoiz, beti, aurreitxekoa, ez? Oso, bai, ez dakite, hausarta, ez dakit nola esan, baino, naiz inoiz, ola triste jarri, azkenean oso garro sentitu naiz beti. Eta hori, nik uste ama eta aitaren lana ikusi dala horrez. Bai, da gabe, zorrekasko. Baina, hautzaro oso zoriontxua gogoratzen dute ia esan. Bai. Azkenean asko egiten dure bai, txikitatik, nik jaio nintzen, eta ez dakit, 2 urtekin jo nintzen ikastolara, ez? Eta orduan, ikusten genitun, lagunak gure artean, danak igual aginala, eta bai, noski irakasleak bai,
lan asko intzuten, bere garaian, eta danak bezala, igual tratatu ziguten. Orduan, nik uste dut hori asko lagunduela. Zenean hezkuntza, ez baldin badu parte hartzen hortan, alperrik da. Duda gabe danak norabide berdinean junbiako ginak ez da. Hori da. Ondo. Eta jatorri esan duzu Afrikarra ez, Cabo Verde, ze harreman auki duzu Cabo Verderekin? Jo, ni Cabo Verde oso behandu junintzan, junginan 2016an, nire nezkan 16 urte. Eta, karo, kontua da nire amonak, beti oso ondo hitz zigun Cabo Verdetaz, baina beha Lisboan jaio, Cabo Verden jaio, eta Lisboa juntzan 6, ez dakite, 22 urtekin. Ama. Amona, bai, amama. Eta orduan nik Cabo Verdekin harreman aukiet, baina pixkatu urruti bezala, Lisboakin gehiago eukiete harreman hori ez, eta ja 16 urtekin, ja nera amona hiltzan, eta junginan zalantza batekin, ze nera amonak ez zun bueltatu nahi, eta ez genekin zergatik. Orduan junginan, eta hornekan nire berra amona, nera manizebak, lehengusinak, familia osoa. Eta, karo, nera amak, zekan zalantza hori, eta nahi dundu da hori, pixkat argitu. Eta azkenean junginan, eta oso beriz izan zen, ze, karo, erantzun hori, nire amamak, nire abirra amonak zekan. Orduan junginan, eta da, esan baki guain zergatikan etzun etorri nahi, eta izan zen, amodiozko historia bat eukizula, nire birra amonak etzigun usten behakin eoten, eta esan zuen, eskeni juten nahi zemendik, estela hau ez dut soportatzen, ez? Eta orduan aldintzun, Lisboara, eta hori izan zen historia. Orduan, karo, nire amonak, bai sartu zigula kultura hori, baina jun arte ez dugu bizi, ez dakite, benetan. Eta junginania, zan, politia izan zen, baina, karo, ni sentitzen nintzen pixkat arraro bezala. Zan, ni juten naiz, ikusten diate, biztaz, Cabo Verdean bezala ikusten dute, baina jaitzaitakoan, ja naiz eta portugesa hitz egin, ja ikuste dute ez zarela hangoa, ez? Eta ja salantzan jartzen dute. Eta, bertakoa sentitzen zara, baino ez. Hemen Euskal Herrian igual ez berdina, porque azkenean ni jaio nintzen hemen, eta batzutan salantzan jartzen dute beste pertsona batzuek, ez? Baina, azkenean, ja hemen jaiota, dako marrotasun gehiokin hartzen duzu Euskalduna zarela, han ez. Han nik esan dut, bai, nire ama jatorri zenengoa da. Ni Euskal Herri jaio nintzen, eta ja zalantzan jartzen zuen. Orduan, oso politia izan zen, baino guztiz nintzen sentitu Cabo Verdean, ez? Eta ezpak iguala esaten du. Gusto komuna dela, ez? Nire seme alagoak oso txikitati joan dia Senegalera, 2 urtekin, eta jadi 6 hilabetekin lehenengo aldiz, ez oso, eta joaten galdiro. Baina egisa da esate dozuna, ez? Era, aitaren herrisa bizi dabe, eta oso gustora joaten dira, baina bertakuak tubab itza, seguro Cabo Verden beba aukela txurixa. Bai, kriolo, ditzai. Eta beraiei hori tubab deitzen diot, eta zaitxik, eta eskue tubab zuza, ama, baina gu, ez? Ba hori, beti desberdin, ez hemen be desberdin, eta han be desberdin, ez? Bai, orduan identitate bikoitz hori, ez, batzutan... Bere alde honak eta alde txarra dazka. Gero da, zu nola transmititzen, erreflexio bat egin behar dezu. Azkenean txarre hartzen baldin bazu, beti pena horrekin gatuko za. Azkenean nik ulertzen diet, juten zea eta esatute, bai, zu itxuraz, hemengoa zea, ilea, sudurra ez, gorputza, baina gero hitzeitakoan eta ja kulturan bezala. Azkenean nahi juten nintzen area, eta karo, nahi tradizioak eta asko gustatu zait, baina nahi diez, hango bizimodua oso ezberdina da. Eta ni jana inda hemengo bizimodura, ez? Han oso lasaiak dira, ez dakate ordutegi baten bezala. Ez da, ez ona ez txarra, azkenean ezberdina. Gu hemen beti presaka, ez? Gaur nola ibilia presaka, honea tortzeko, ez? Han da, sobre la marcha, eta ordu ni hori, batzutan esaten nuen, batzutan ondo da, baino, karo, hartzen baldin bazen un taxi bat, sobre la marcha, ez, jun nahi den, ulertzen, leku urta eta ordutegi behar dut. Orduan, alde batetik ondo dago, eta beste aldetik, ez zain ondo. Kontrastiak, ez da. Jonik adibidez, hori urtu guztia hemen topera ibiltzen gazela, niretzat izaten da
nire urteko momentu zen, ez dakit, ez dut jogarik egiten, baina nik uste dut nire gorputzak antzerako zerbait entitzen da bela, ez? Bertara heldu eta freno egin, eta ja beste lasaitasun hori gozatu, eta beste ritmo baten bizi, egisa da gure urte egixekin, ala eta bera, baskaltzeko, hori da. Ondekan jarraitzen dugu mengo txip horrekin, Claro, ez? eskean bazkaldu, da igual, gozaldu eta bazkaldu. Jartze dute olako plater pila bat, arroza, garagia, dana, osa igual mai bat beteta eta pikatua. Osa pikatzen ibiltzea. Eta gero, pues, igual afaldu, beste horrelako, da, beste ohitura bat, eta da ohitutzea. Azkenean da, pues, itea horta. Bai, hori da. Baina, bueno, Ondo. aste baten ez duzu ikusten, hori, baino joiabilte bat pasatzen duzu hor, eta ja hangoa bezala sentitzen zara, baino, karo, aste beten, da justo aldaketa, oza, hemendik etorri, eta area jun, eta esatezu, eta hongo saldu, bazkaldu, baina, bueno, da nahitea. Ondo. Eta lekua zitxiaz berba itxean, baserrixan, lehen komentau duzu ez, amak zabaldu zeban horri bilbide bat, Bai. eta gero herri kirolak, baina, bueno, ondekan igual izangoa sorpresa, ez? Azoketan, Bai, sobreto azoketan esango nuke, bai. Herrian, pues, bueno, herrian esan dizudana amak, pues, da como bide bat ireki zuen, eta gaur egun, pues, errespetua beti onda, ez? Baina, bueno, ne amak azkenean asko indu, lan asko indu hor, eta, bueno, pues como se dice, ha callado muchas bocas. Eta gero, pues azoketan, ni hasi nintzen azoketan, oindala pues pandemia aurretik, bai, más o menos pandemia aurretik. Eta azoketan, pues claro, juten zea, bai, etortzen ez arrasatea, Oñatira, bueno, Gipuzko aldean. Eta bai, zalantzan jartzu dute, azkenean ni beti hasten naiz euskara hitz egiten, azkenean ni saiatu naiz beti euskara nire ama hizkuntza ez da euskara, da erdera, gurasok ez dakit euskara hitz egiten, baina saiatzen naiz euskara hori, nire egunerokotasunan bertan egoten, ez? Eta hori azoketan, pues beti etortzen zian igual bezeroak eta pues lehenengo hitza, pues erderaz, vale, ulertu ezaket, bueno, vale. Gero igual erantzun euskeraz eta berriz erderaz. Eta, como, ze demostratu behar dizut, elkarrizketa hau euskaraz diteko, ze behar dizu. Eta gero ja, dudan jartzu dute zure produktua, osaltzen izanen produktua, zurea dan benetan, o nungoa dan, ja zalantzan jartzu dute, ez, haidez arrautzak. Baina, oioak libre daude? Bai, libre. Bai, baina nondik datoz, esari diatik, eta nire etxetik, zure etxetik, beti zalantzan, eta karo, eman barituzu esplikazio batzuk ez dituzunak eman behar. Baina azkenean behartzei zute esplikazioiek ematen. Karo, momentu horretan esaten dut. Karo, bat, oborde naiz eta esertzen diot, edo bi, saiatzen naiz, modu normal batean hartzen eta errespetuz isiltzen. Bueno, batzutan, pues, dependen badakaten eguna, pues, alde bat hartzen dute bestea. Baina, karo, beti zalantzan. Gaur egun, ez zetu pasatzen, porque azkenean, egia da, naiz personaje publiko bat, baina ja jende askok ezautzen dit, bai konkisetik, bai herrikioletatik, orduan ja jende askok etortzen da, eta ja esan la del konkis. Oian, ja beste, ez zaitela gustatzen ere ez, baina ja beste modu bat ezartzen diate hitza, ez? Baina, bai, azoketan, eta nire amak, Oñatin arama ez dakit 7 urte, eta asko kosatu zaio, porque Oñatin jendia da oñatikoa, osea, bertakoa, oso euskalduna. Entzuliak egongo dira, Bai, seguro, eta bakit horrela dela. Eta orduan, kostatu zaio asko sartzen Oñatin. Azkenean Oñatin, juten dian baserritar asko bertakoak dira, eta beti zalantzan jarri dute, pues, claro, nire amak jutezan beltza, pues, patatak saltzen, babarronak, arrautzak, tipulak, basko gozatu zaio, eta gaur egun asko maitu duten, oza da, gaina ama esportu asko jarri du euskera ikasteko, asko ez daki, baina, bueno, zenbakiak, izenak, patatak, arrautzak, saiatzen da, eta hori jendeak eskertzen du pila bat. Eta azkenean, hori, esfortzua, neaman esfortzua, azkenean ikusten da, bezeroen, baitasunan, ez? Ondo. Baina kostatua. Hori azkenean, pazientziakin hartu, eta geho txarre hartzen baldin bazu, nea maltzunin, jo que sei, bigarren egunean esan, nahi, jo, Cristobal, no puedo más, osea, no, ez dinet gehiago, eta jendeak ez dite respetatzen, baina nea makezu hola inoiz hartu, beti, azkenean, da,
bere izateko era da oso bizia, oso alaia, eta azkenean, pues lortu du bere helburua, ez? Baina igual be azkenean hori beste azalkolore bat eukitzia, ez? Bat txikitatik beste resistentzia bat garatzera behartzen zaitxu, ez? Ez tozu aukerat, zura ma seguro ez dakizela esan, baina ez da aukeran, ez? Igual bizirauteko bai hori garatu behar izan dago, ez? Hori da, bai, sin duda. Eta nik uste dut hori kontzientzek gero aurra arraselzatuekin hori auki behar dela kontuan, ez? Askotan igual herri txikitxo bat esan duzun bezala, bat gehiago sentitzen zinan, baina seguro ere muertatik kanpo azten dila salantza horre gehiago, ez? Zure testuen goi urbilentzako zagoiana. Kara, azkenean, esan dudana, gure amak asko babestu digu, baina ez parita baina eri, ez horrelako gauzak ez sentitzeko, ez? Osea, azkenean, da babesa. Beak, nola bizi izan duen hori, esan du, nik ez deten nahi nire alabak hori bizitzea. Orduan babesgune hori sortu digu, eta orduan igual ez gara hainbeste oroitu horrelako gauzetan. Nik uste horrela dela, porque azkenean gaur, nire edadeko pertsona bat, ahiez sanbu igual ez du esatemen iguala. Bera urtzaroa igual izan da puta mierda bat. Eta azkenean eskala da. Baina, karo, da depende, geho hori da, eske... Ez dakit, pertsona egokian izen horrelako podcast bat iten, porque, karo, nire ez dakat hola esperientzia oso txar bat. Igual nire abezaroan gehiago. Nire abezaroan eukin itun esperientzia txarragoak, baina haurtzaroan ez dakat hola, eta ez bandi mazete otortzen hori izango da, pues ona izan dalako, ez? Osa, nire abezaroan, nire abezaroan eukin itula, eta justo edade hortan, hasten zela, zure, nola da, komplejukin, ez? Azkenean konparatzen zure lagunekin, kesi zure lagunak elisua eta luzea, zu dazkazu kiskurra, beti lealisatzen nahi dezula, eta ne amak beti zaten, baina zeatik nahi dezu alisatu, ze oso politak gaztu. Nire lagunak igual nahi zuten egilea, da gauza normal bat nik uste osoikoa dana, baina bai ekinun, guatzen naiz, ezak izan bat urteko, 13, 14 urte, mitiko, gustatu zitzaidala mutil bat, eta, bueno, deitu zian de todo, pues puta negra, yo contigo no quiero estar, eta hori zantzan palo oso handi bat, eta gaur egun beha baki dana, baki, baino azkenean geho, pues, kontuatzen zara, problema zu ez daukazula, problema beha daukala, eta azkenean, noski, pues, lagunen laguntzaz, horri buelta eman diot, gaur egun maite naiz, asko maitu behar, oaindikan falta zait, asko maitatzeko, baino, tipo horrek min asko intzian bere garaian, karo, 14 urtekin hori esate izu, esatizu joder, zure lagunak, danak, juergaro, nezeke, no sé ikual, tonteatzen hori, eta esatezu, eta nahi gustatzen zaila mutila zartik kanitin dau. Ez dut ulertzen, azkenean, esatezu, edade hortan, eskoi pasatzia da, okerrena. Bai, edo zein gaztek, ez, olako nerabiak eta ukitzen deben identitate bilak eta horretan, ez, beste zailtasun bat gehiago da, ez. Eta gehiago igual, urtzaro hori, ez dakit ez inguru babestu baten bizita gero, igual kontraste hori, ez. Baina, bueno, pasada, hori da. Azkenean horrelako gauzekin indartxoa egiten zara, ez? Eta, eske ikuste dituzu gauzak beste modu batean, eta esaten zu, joder, eske zergatik, pues, azkenean emaitza ez, ez dakindola esan, baina zergaitia beti, ez dakindola esan, kontuatzen zara horrelako pertsonak ez dutela ezertarako balio. Eta askotaz ediate, igual aldatua, ez horrelako pertsona bat ez du aldatzen. Eta gauzagian bezala, horrela pentsatzen baldin badu, igual damutuko ala, baina hor dago, mina hor dagoin da. Azkenean nahi barkamen azkatzea, baina zuregatik, indartxoa goin naiz. Eskertzei zut, alde horretatik, baina azkenean, kontzientzia hori hartzen, eta, bueno, igual gero ontxero bizi behar dituzun beste hainbat egoera beste modu baten aurre ditzen, ez? Seguro herrikirolen munduan sorpresa, ez? Alde batetik emakumia beltza, hor daukazu hainbat... Bai, bueno, a ber, herrikiroletan, komentario batzuk, edo, komentario igual gutxiago. Sorpresa. Bai, begiradak eta, hori, sorprenditzen dira ez, horrelako
fisikoamente horrela izatez, pues, joder, hau, aizkoran da, bai. Goatzen naiz, Soria joan ginala aurrek urtean, beste aizkolari batekin, eta, karo, Sorian, pues, bai, adituak dira aizkoran, eta ni justo neon, jantzita, bakerokin, kamiseta batekin, eta hainbar genuen bikoteka, osea, bueno, zan, aizkolari mutila, ez bi mutil, eta ni. Eta, karo, pues, jendeak esatezun, sí, porque tu, pentsatzuten nintzala baten eska, eta, sí, porque tu le tendrás que ayudar a tu novio, no sé qué, nixildu nintzen, eta justo izan momentu aiatu zen arropa saldatzeko. Eta jo nintzen aldatzea, eta guziziaten galtatxurikin, kamisetakin, jaizkora hartuz, eta, pero tú vas a... Y yo, sí, pero ten cuidado ya. Como es que, ¿cómo que ten cuidado? Ten cuidado tú. O sea, claro, bai ya zalantza gartzen, joen, eska hoi aizkora batekin, baina zeiteu. Zalantza gartzen, eta gero, bueno, ni aiz diate hainbeste txalo bota, inunez, osea, inunez. Soria izan zen, karo, azkenean ez dut espero, eta nahi, a ber, arrotasuna ematen dit, porque azkenean txarrera ez dutenin, baina, bueno, pues, batzutan, esan baino lehen pentsatu behar dute, edo, a ber, isildu ez, baina, esan, igual ha molestado algo a la chavala, ez? Baina ez dute pentsatzen. Baina momentu hortan, esan, bueno, pues ya está, bien, lasai hartu, aldatu arropaz, eta zu, demostratu dakizu nahiten. Bai, baina gero gertatzen da, ez? Igual behin ikusten amalako, ez dakit, zuri elkarrizketa bat insotzuela, talako, gero sorpresa horretatik, gero igual show punto horretara, ez? Bai. Hori, aldizkarixan, beste, tal, eta... Hori, azkenean nik uste dut, gaur egun ikusten diatela ez exotika, baina, osea, ez dakit ze pasatzaien nahi bidez euskaltegiei, aurten itzein diatela hiru euskaltegitik. Que si publizia egiteko, que si ez nerseke, que si no sé cual. Vale, nik, azkenean, haiek aprobetsatzen dira, baina ni haieta ze bai, oza, esatea vale, ni haiete zure perfileko neska bat, vale, pues ni diru eskatuko ez dut, hombre, karo, eske gauza dian bezala, ni zuentzako exotikoa naiz, zuentzako irudi, ez dakit... eredu bat, bueno... Baina ez dakit ze puntu arte, Eliz, karo, ni batzutan, pozik jartzen ez, deitu diate hontaz, baina, karo, zer nahi dute horrekin? Zer lortu nahi dute horrekin? Ni bezalako, ez dakit, jendia... erakartzea, edo ni bezalako, sentitu zure enpresa dala antirrazismo, eske, karo, nola interpretatzen dut hori? Karo, nigatik esatut, superrondo, visibilea emateot, bai aizkorari, edo bai nire euskerari, igualdu baino, karo, batzutan, salantzan jartzen dut, joder, ze puntuaino gaiatu nahi dute. Karo, Haibidez, bueno, Fermin Muguruzan kontzertan izan zen, bakit, fede honez intzutela, superrondo pasanun, eta ate asko irekizkit horreke bai. Azkenean, 30 pertsonan bila, 30 pertsonan aurrean moztea, hori izan zen pasada bat. Eta, bueno, hortikan jende asko izautu dit, jende asko eskatu izkite, pues eso, elkarrizketak itea, baina geho, haibidez, euskaltegin, a ber, txarrera ez dut hartu, baina eskeda, como, bueno, pues, zenei ez dute bilatu. Eske, karo, ez dakit, zergatik ez dut beste neskati esaten, da zergatik niri. Batzutan esaten dut zergatik. Eta, karo, pues, a ber, onera hartzen dute, baina zalantza hori beti dauten da. Eta, karo, ez dakit, ez diate erantzuten ere ez, ez diat galdetzen, baina... Bueno, baina pozitua izango litzakela, bez, galdera hori bota, ero kritika hori bota, ero bentzet, ero zer da, erak bebai aurki aukitzeko, zer gari bilatzen, ez? El korrenaten nintzala, como la única aizkolari de Alavesa, hortikan dituzteaten gok talentektik, beste programatik, telezintiko beste programatik, bueno, ezakitzen baldekutik, eta bat zuri, esan nien ez, noski, baina izan zen, oain nola kudeatu, nola kudeatu behar dute, a ber, onera noski, baina batzutan esaten zen dute bilatu, baina, bueno. Bai, igual be hori ez, bueno, neska beltz, euskaldun, euskal kirolak, zakitez, euskal gizarteak olako pertsona arresaltatu abia ditugu, ez? Horan horri batzut hartu zu eta beste perfil bateko pertsonekin ze pasatzen da, ez? Horbe behidare eta eskubidea daukate desberdin bizitzeko, ez? Igual askotan nik hori ikusten dut bai, ez? Eredu horrek ero nahi debenean erakutzi
Igual, bai. Falta dala ez, nistasun hori erakustia ez, euskaldun perfecto ez, bale, euskaldun perfecto, igual euskaldun baten bizitza eramaten dozulako ez. Baina, bueno. Berez harritzen du ez, bakit ez da laoiko ikustean eska beltz bat aizkolari izan da eta baserrita, eska da, como, bueno, rompiendo todos los esquemas, da, eske da, badakit, baina batzutan, pues, bueno, ez dakit, kostatzen zaite hori onartzea ez, baina ez dakit, azkenean igual sama bai da, ez, eta batzutan horre gora berak bueno, danok esaten ditugu, ez, baina nik uste hori falta dela kontzientzia hori jendean ganez, azkenean beste asalkolero eta eukitziak ondiokan sama hori haunditzen da bela, ez, eta momentu batzutan igual esarela euneko unian, ez, hori gertau zaizu bai, ez, uda honetan eta batzutan hola da, ez, eta igual ditxo zunean zuka usnarketa, baina urtzaro nauki bat, baina gero bai izatezu, bueno, baina beste, ez, igual diela bibentzia batzu pertsonatxuri batek ez da bena kauki, ez, eta zuk normalizau dituzu modu baten, ez, txikitati bizeran duzulako, ama bedaukazu hor eredu, baina benetan horre karga bat dala, ez. Bai, ala da. Baina, bueno, ni seme alaba arrezeltzatuak izan da, ez, nire seme alabentzat eredu bat, ez, gainera hor Bai, askotan, kostatzen zait, bakizu hitzi abadinoko hitzi. Bai. Egunero hitz egiten dit, egunero mezu pila bat, eta ni, eska asko kostatzen zait, ezakite, barneratzea, erreferente bat naizela, porque, claro, esaten dut, joder, eske ni, claro, netzako oso normala da, baina, claro, ni pentsatzen dut, adibidez, zure labantzako, esaten, joder, eski ni nahiet izan, oiana bezala, ja horrekin jartzen naiz, como que ni bezala, zure bidea, jarraitu barrezu zure bidea, ezakit, baina, da como, presio bat, da como, joder, zein... Bai, bainaren bideaz, baina azkenean bakarrik ikustea fizikoki bai, bera gainera jelusiak intrenzekin da, osatea, neska honen antza daukatez, korpuzkera, beste, azkenean hori falta jaku, ez, behiratzen mozu, guztot aipatu dutela hemen, baino gehiago podcast honestan, ez, baina gu urtero gotenga guazeneko talde berrixa esautzeko, ez aurten espektatiba ondixak ingenden, eta ez dago inoiz, beraiek identifikauta sentitu aldean baten bat, ez? Orduan ikustea hor, oiana bat hor, nahiz da bera igual herrikiroletan ez, baina ikustea pertsona bateko hor, bera ibilbidea itzen da iguala, beraientzako hori asko da, ez? Eta nik beti zaiatzen naiz erakusten, eredu horrek. Erreferente, hola, herrikiroletan o personaje publikotan ez deti izan. Erreferente bat. Ez igual Amaia Jackson, pues igual bea, edo Amaia, abizen aitzetatea zen, abizen aitzetatea, bueno, baina eske ez ditut erreferentek izan, Euskal Telebistan, gehienez, bi neska beltzatea dira, gehiago ez? Gehiago ez? Baina, bueno, azkenean, horretako gaude hemen, ez? Gauza horiek aldatzeko, zaila da, baina, bueno, nik uste dute azkenean goguakin, pues, bakoitza bere bidea, eta ez presio horrekin, behar dut referente bat, ez, azkenean zu referente bat sortu, eta... Bai, zinetxi. Hori da. Heldu zaitezkela, hori gero norberan izaerak be asko dago, bakit, seme alabak bueno, danak motibatzen dutze, eta ez dutze gaur egun, ez dutze frenatzen eren asalkoloriak, ez? Baina aldi berian kontzientzia hori sartzen za, ikuspegi kritiko hori, ez? Bueno, bentsate txip hori aktibatzen, ez? Jakitzeko hori hor dagoela, arrasakeria hor dagoela, gizartia arrizista dela, ez? Eta lehena berandu olako gauzatxuak biziko dituztela, eta bentsat estrategiak eman horri aurre itzen jakitzeko, ez? Hala da, bai. Gure esku da. Bai. Ondo. Eta bueno, eta maitzen joateko, zu oin Euskal Herrixa ikusten duzula, gaur egun igual zangeink ez, Euskal Herri txuri hegemoniko baten biziga, ze guztoko litzaizuke hemendik urte batzutara zer
Jo, bani esan nungue, azaleko koloreak, ez, pertsona baten balioa zalantzan ez jartzea inoiz. Azkenean danak iguala gehala, eta hori, gure azala ez duela zalantzan jarri behar ezer. Gero respetuz eta maitasunez tratatzea, baino ez bakarrik pertsona arrazionalizatuak baizik eta pertsona guztiak. Nik uste dute errespetua eta maitasuna dela mundu hontan faltan gauzari garrantzitsuena, eta hori esango nien ez. Azkenean izein aurretik hori pentsatzeko, eta pertsona horren azalean beti jartzeko, ez? Baina ja ez, arrazismoa beste aldea utzita, hori, ja pertsona bezala. Empatia. Hori da, empatia auki behar dela, eta hori, nik uste mezu, hola, garrantzitsuna nik uste hori, zalantzan ez jartzea, pertsona baten, hori, kolorean, balioa, baina. Eta ja, Oiana bezala, zela ikusten duzu zure etorkizun hurbila, ero... Proiektu, menpian dauzkaten proiektuak pixkanaka hori sortzen, eta hemendik urte batzutara, ez dakit, herriki holetan pixkate izen gehiago izaten, ez? Azkenean kirola gustatzen zait, naiz oso kompetitiba, hori lortu edo ikasi barret, landu barret asko, buruare bai landu barret gehiago, eta gehiago maitatzen ere bai. Ze maitatzen naiz, baina gehiago maitatu nahi dut nire burua. Así que mendik urte batzutara, hori izpe dut. Oiana beste, oiana hobiagoa izaten, eta ez dakit, nire ametsak egi bihurtzen esango nuke. Oso ondo, eskerrik asko tartetxo honegatik. Zuei, eskerrik asko zuei. Obrengora arte. Hori da.